Bai, kaixo, hemen, ordenagailutik, ongi etorria, hauxe da, Moodleen oinarrizko ezagutza trebatzeko ikastaroa, beste modu batetan esateko. Moodleekin lehenengo harremana izatea da, hurrengo ordutan, burutuko duzuen ikastaroaren helburua. Ez besterik, ez dugu nahi hemendik Moodle maniakorik sortzea, baino gustatuko litzaiguke hau bukatutakoan galdera batzuk egitea zure buruari. Eta galdera horiek oso zehatzak dira. Bata, Moodleek balio dit niri, zertarako erabili dezaket, eta nola erabili dezaket, eta galdera horien erantzunaren ondoren erabakiko bazenu, Moodle erabiltzen hastea, edo sakontzea Moodleen ezagutzan, primeran. Badakizu orduan, nora jo beharko duzun. Baina oraingoz, soilik prestatu horretara, Moodle ezagutzen hastera. Orduan gauza asko berriak izango dira, beste batzuk ezain beste, eta ziur aski, gehienentzat nahasketa bat izango da gauza batzuk, erdikusiak, beste batzuk berrik, orain hau bai, gero ez, halaxe gertatuko zaizue. Espero dugu, nahiko ikastaro edo ikasonditate zehatza da, gutxi gora bera, 5-6 orduko lana aurreikusten dugu, eta orduan, espero dugu dena, espero bezala gertatzea, eta besterik gabe, sorte hon, eta egin.